irekiko dugu akarratzen, herrian, bazela, etxe bat, gu gara juten ginen, gero gara asteburu pasaneta juten ginenean, etxearek izena Letrinket zuen, eta izenetik gertu bazuen harrizko inskripzio bat, eta harrizko inskripzio horretan gure herritar jakintsuenari jartzen zuen Agosti Xaori, alegia, 1909an jarria, eta euskaltzalen bilkurak sinatuta. Guk orduan Xaori buruz, ezkenekien gauza handirik, eskarritzekoa, Lauaxetari buruz, edo Lizardiri buruz ere espagienekien askorik. Baina horrela jakin genuen, etxe hura Xaoren sortetxea zela. Eta etxe hori luzaroan, urtetan, utxik eta utzila, egon da, 2015an bizkaitar batzuek erosi arte. Bizkaitar horiek basaburuko gaztei utzi diete etxea, euskal kultura dinamizatzeko eta zabaltzeko eskualdean eta zuberoan. Gaur Asisko Ormeneta dugu, zerrekin, Nafarroa bereko posta erretik, etorri zaigu, bestetik errestera, bestaldetik bestaldera, hortaz. Asisko 2019ko lehengo urtean, Euskadi Literatura Saria jaso du ilustrazio modalitatean, Azti-hitza Xaoren biografikoa izeneko lanagatik. Komiki liburu horretan, lehen aipatu ditugun gazte xiberotar horiek, Agosti Xao nor izan zen, jakingo dute, Xaok berak idatzitako kronika baten bitartez, bidaia Nafarroara izenekoa. Asisko irudi-gile eta idazle izateaz gain, kultur-divulgatzaile ere bat dugu, soziolinguistikan aritua, eta hainbat proiektu kolektiboren sustengatzaile. Agitatzaile bat bere esanetan. Euskadi sariaz gain, beste hainbat sariak izan ditu, besteak beste nazioartean Kuban, Australian, Frantzian, Korsikan, eta 2017an Euskal Herriko lehen sormen saria onartu, eta epaimahaiaren arabera artista plastiko modura duen kalitateagatik, euskararekin duen engainamenduagatik eta kultur eragile modura egindako lan hori. Bueno, zuten da? Ulertzen da? Ari da, olako sarraren ondotik, da nola uzten dugu, blanka. Baina, hasiko gara, gaia, edo aitzakia, edo izpide, euskal kurrikuluma. Euskal kurrikuluma batetik. Eta gero beste gauza batzuk. Adibidez, astekotan jaki irakasleak zareten, 3 galdera pausatuko dizkizu. 3 galdera historiaz. Gaurkoa, historiak itzen ikusen gehitzaren baitu. Lehenbiziko galdera teknikoa. Ze urtetan kendu zioten Euskal Herriari independentzia? Mira bosteun? Mira bosteun da Mabi? Ja? 1920. Ega hori? Zika, independentzia, batzutan, aipatzen da, independentzia galdu egintzela. Eta Euskara erronkarin galdu egintzela. Baina, independentzia eta hizkuntza ez da boli bat bezala, egiten dela. Hori kendu egiten da. Kusi? Eta, bilezkera. Orduan, momentu daitugu bi erantzun, bada besterik? Bueno, doktore, bigarrenean, galdera inozo bat edo galdera ergel bat, baina, gero gure kontakizunan eta sartuko dugunan. Iruñak kokatzen duzuen mapa mundian, oraindik ere, ez da gaizki,
autonomietako hainbeste urte pasatuta gero, ja batzutan hori ere pipex ez agertzen da egina mapetan. Eta, bueno, Iruñako katzen bat imozue, San Ferminak, Good Morning Street, hori guztiak, noiz ospatzen diren San Ferminak, bai, noiz ospatzen ziren erresuma edo gure estatuak independente zeneko garaietan, mendetan, zen garaitan, ospatzen zen, zein dakatan, badakizu? Urrian, eta gaizki, urrian, bale, doktore, eta azkeneko galdera, honek trampa txikia baitu, Roldan Jimeno egiten duena, bera historialari serioa, profesionala, formatua, zientifikoa, eta ez agitatzailean bezalakoa, baina zein izan den Nafarroako azken erregina. Joan Albret, gehiagorik? Bueno, ez gaude hain gaizki. Itxaropenerako bada argi izurrun tipua. Ja. Eguno, ez dut errepilarko, Gero bizatik ezatxoa. Ja, nik marrazpilaria nahizen hartuko dugu historia, asko karikaturatik eta irudietatik. Besteak beste, tekstuak analizatzen erakutsi ziguten eskolan. Irudiak analizatzen, ez. Garratik sartzen dizkiguten porruak. Bai politikan, bai biztanena, bai produktua, bai erosketa historioa, ez dakigu eskodetzen pasatzen dizkiguten. Eta bueno, pretenzio bide gabe, horretaz hariko gara. Hau karikatura da, 16 garren mendekoa, zazpi, hau borratu edo digertu. Eta, hemen ikusten duguna da, Albako Dukea. Albako Dukea, karikatura hau ez da Euskal Herrian egina, karikatura hau egina dago Holandan, edo Flandrian, edo zazpi, independizatu ziren, zazpi, zera horietan. Hemen Albako Dukea agertzen da, ikusten zuen, aurra jaten, hemen bere menpeko, apezpiku eta gainatekoak, jendeari lapurtzen, edaten, eta hola, monstro gisa. Erran bezala, Holandako edo Flandriako, hori ere zeratuko naiz gehiago, aplikatuko naiz urrakoa, karikatu. Bueno, joan den hilabeteko berria da. Egon liburua katalanez, edo katalanean pasatu izan dela. Bigarren edizioa da. Lehenbiziko editorea direktamente fusilatu egin zuten, eta bigarrena agertu berri da. Hemen ez da ondia beri, zera oso pixelatu baita irudiak, eta miopentzako igual urrun xamar, baina prole Carles Puigdemont. Waterlootik Puigdemontek egin du sarrera. Honekin zerra nahi dut? Bueno, nik katalanez ez dakit barkatu, baina ez dut uste problema handik izan denik irakurtzen badut aipu bat berak egiten duena Puigdemontek eta erraten du. La represión de Felipe Bigarrena y de Fernando Álvarez de Toledo, Albako Dukea, va a continuar brutal, sanguinaria y enfollida. Enfollida, ¿cuánto está? Está ni querer. Hundu, el récord en cara perdura. Hori gehiago, ez? Ari da, historiaren aurrean, kokapen politiko bat, errateko, orduko errepresioak, horretik irauten dut. Eta hori oso interesgarra egiten zait. Sartzen bali mazete Euskal Kataluniako prentsa, ikusiko zuen PP-ko burua Katalunian dela Cayetana Álvarez de Toledo. Hango prentsa oroitarazten dio, ez dut erranen egunero, baina askotan oroitarazten dio, noren ondokoa den, Álvarez de Toledo. Zen berean reivindikatzen baitu bere burua, Albako Dukaren ondokoa dela. Kataluniako prentsak oroitarazten dio, zuen arpasu da ibili zen, jendea bortxatzen, zure maten eta Flandrian eta Nafarroan. Honen
puntu bat interesgarria, errateko Egmont nor izan zen. Egmont izan zen flandriar bat, hasiera batean kolaborazionista izan zena Imperio Espainolarekin, momentu batean, ez zuen haien narri ikusi afera, eta oso laguna zuen, Alba de Toledo, Duque de Albarekin, egin zuen bilera bat. Albako dukeak konbidatu egin zuen afaltzera. Eta hor afarian, garbitu zuen. Egmont, agur Egmont. Horrete, egin zuen gero novela bat, novela romantiko autonomasiazko horietako bat, eta gaina gero Beethovenek musikatu egin zuen. Eta Bruselaren temazarete, Bruselako plazan, hor dago plaka bat Egmonti, heroi nazionaltzak daukate. Naiz eta aristokrata zikin batzen, kolaborazionista hasieran tala, baina flandriarrak dakite heroi nazionala duten. Ados? Aurrera, zuma gauza ikasten ari garen, Bail batzuk apunteak hartzen ari, gero kuestionatu dena, ez da dena sinetxi behar. Hori da, beti eta gaten duan izaten. Historia oso importantea da. Historia izugarri importantea da. Franz Fanon, hori, ezagutzen baldin mauzue Franz Fanon, Franz Fanon izan zen Martinikako psikiatra bat, eta Frantziara etorri zen ikasketak segitzea. Beltza baitzen, zugarri beltza, orduan ez zuten onartu zerea, Europan, eta horren igorri zuten Argelian. Eta Argelian, momentu hartan, ari ziren independentzia gerra bete. Eta berak, klienteak zituen, berdin, torturatzaile frantsesak, ezin lorik egin, beren amets gaiztoak dola, berdin torturatu Argeliarrak. Geroztik egin zituen liburu batzuk izugarriak, hain importanteak non euskaraz ez baititu. Frantzesez hor daude, espainolez hor daude, ikaragarriak. Eta hor, aztertzen du psikologiaren aldetik zanpatuaren psikologia. Eta zanpatzailearen. Harreman perverso hortan. Horan berak errana du, eta erran bezala ez dut nik izan dire saiakera batzuk euskaratzeko momentuz ez da. Ematzen baldin bada norbait itzulpen txukun bat egitera. Eta erraten du, ez dut hemen irakurriko, baina kolonialismoak ez du bakarrik herri bat menderatu, okupatu, bere baliabide naturalak kendu, elite politikoa aldatu, erosi, ez, gainera, geroa nahi dio baldintzatu, baina iragana ere bai, iraganaz jabetu nahi du, iragana kendu nahi dio herri horri. Beste ez ari naltxa alako batean, edo ez dezan kontzientzia gara. Orduan, historia bai dela importantea, adibide bat, euskal kurrikulumaz ari garela. Lurren amets, berria da, estrenatutela albizemetraia. Ez dakit ikusia duzuen ez. Eta, zeitzura? Polita ez? Liburua ere ala, Olentzerok ekarri zuen gure etxea, eta gure alabekin ikusi da. Eta gero mail bat igorri nuen. Mail bat igorrenez, hemen daude Euskal Herriko ikastola, Katxiporreta eta Elka. Horren Euskal Kurrikuluma, etorkizuna amets, gure aurren errapezani marrazkilarian ez. Tekstua, nik uste oso landua dagoela, eta testuaz nik ez dut euseranen kontra, alde gauza gehiago kontra nuen. Irudietan, igorrenien mail bat, egan dizuet, iruei, erranez, asaldaturik nagoela, alabei esplikatzen dira beste gauza. Eta noiz, baitetan mozue berredizio bat, edo egokitzapena marazkizunetara, behintzat hemen nire iritzia. Adibidez, erromatarren merkatu batean, Nafarroako baldean, tomateak salgai. Nola erra, akats tipi bat. Norbaitek atakatu nahi izan ezkero horren zientifikotasuna, baluke. Ez da ingarria. Gero badire beste batzu larriagoak, eta badire beste batzuk, kezkagarriak, ni asaldatu nautenak. Adibidez, momentu batez, frankismoa aipatu du, hau horri osoko marrazkea. Nik duda gogorra, hau, Frantziak ateratzen baldin badu, erresistentziari buruzko liburu bat, ez dakit horri osoa eskeiniko ote dion Hitlerri eta esbastika bati, eman dezagun. Nik hori duda bat.
Tekstua hor da, nire alabei esplikatu behar izan diet, non izan zen Franco. Zeben, irudiak ze transmititzen du. Bueno, ez ezagun bat, ez autoestuenan entzako, aiton potolotxu bitxi bat, eskutsuarekin edela hola gurtzen, ulertzen da, ez du, ez armarik, ez da, nik esplikatu behar izan diet, Frankok zer egin zuen, herri honetan. Bueno, hori gaino, edo horrekin batera, hemen dagoen tekstua, horren kontatzen dugu, momentu batez, alako urtetan, gazte batzuk elkartu ziren, eta antolatu zuten erresistentzia eta izenekoa, eta urte batzuen buruan, etak hartuko du guru karmatuaren autua, edo bidea. Bueno, hankatzen gehiago, edo gutxiago, edo, ongi, historien aldetik ikuste, zehaz, perfecto. Problema, enetako marrazkilarien zen aldetik zein da? Ez duzu ikusi egiten, egin dut hemen dagoena, ampliatu, honen magiari esker, eta ben agertzen da, eta. Eta, hemen ez da agertzen Benito el Valle, Madariaga, edo Irigaray, edo, ez, agertzen da, arratoi tamainako terrorista bat, armakoa, aiztoa, marrazkilarien lege guztiak aplikatuz, eta, erran bezala, norbait, terrorista bat. Ikusten da. Bai, altzatu egin behar da ikusteko. Zen, fan honek, aztertzen dituen gauzen artean, erraten du, nola okupatzaileak kolonizatuari sinestarazten dion bere hizkuntza dialekto bat dela, duela balio, eta bestaren abai, haunditasuna, txikitasunaren kontra. Ez da egunik pasatzen euskal prensatik irakurri dut gabe herri txikia garela. Oartu zarete? Nor txarratzi digu buruan herri txikia garela, noren arabera? Eta erraten du ezkera bertzalea, erraten du eskuina bertzalea. Erraten dute gure pensalario gorenek, Azurmendik, edo Koldo Izagirrek, Arantxa Iturbe berliburuetan, Arkaizkanok, azken perversia da, entzutea kultura txikia daukagula. Zer mintzo, arrazista, fatxa, retroado, ez da kultura txikirik. Bada, kultura txikiko jendea, ez da kultura hondirik eta txikirik mundu honetan. Eta Kirmen Uribe egin zion poema bat euskarari. Hortzen zaiten nola eman zen izena? A ber, pentsatu eta hola bitartan, segun honetan ez dut. Txikiegia, zaharregia, agian. Euskara. Eta nik Kirmen hartu nuen paparretik, eta garen, Kirmen, nola euskara zaharregi eta txikiegi? Eta Kirmenek erran, bai, zer, txikiak badu balio positiboa. Ez ezagun gure burua, engaina, zeratik ez du gerraten, herri zanbakatua, ukatua, zatikatua, belaunikatua, txikia, ez da txikia, Danimarka txikiagoa da Mauritania baino, eta ez dute sekulan erran, hori txikia bela. Alabai, nik Kirmeni erraten nion, bide, gure alaba txikiegia da, eta horren behar du nagusi bat ondoan. Eta gure amatxi zaharregia zenean, ja burua galtzen hasia, beste horren beste, behar zuen nagusi bat ondoan. Guk behar dugu nagusi bat ondoan. Osa, inork ez du saltzen pisu bat erranez txikia eta zaharra. Ez dute saltzen, ez txikiak ez zaharrak, erran dugu vintage eta txukun. Hola, eta gure zaharrai erraten dugu irugarren adina zen, zaharra oso hitz markatua da, eta txikia ere bai. Txikitasuna zertan da ongi, onkologikoa. Eta bai dute, tumore, mi oso txikia, herri txikia, kultura txikia, hizkuntza txikia, zer da hori, zer da valorazio hori, zer da hori. Eta hemen, bueno, hori guztia betetzeaz aparte, erran bezala. Ikusten duzue, irudiak baitu bere semiotika. Eta honek gauza asko pasatzen ditu, eta honekin harremanetan beste gauza asko ere pasatzen. Ni asaldatu ninduen. Bueno, vale, hau Xaoren garaiko mapa militar bat.
Teatro de la Guerra, edo gerrako antzokia. Gainetik pasatuko gara, zeren, pixkat laburtza aldera. Hau, garai hortako, bigarren karlistadako beste karikatura bada. Hemen, erran nagusi, el famoso árbol de la Guernica da este fruto, procuraremos que no vuelva a retoñar. Hemen dugu, lehenbiziko republika, Espainiako lehen errepublika, oso progresista, gorro frigioa, guerrera, emakumezko indartsua, empoderatua, botatzen ari Gernikako arbola. Hemen, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia, Nafarroa ja lehenbiziko gerretan Espainia botaia zuten arbola. Hemen, kuriosoa, arbolaren erroen artean fanatismoa. Hor, Frantziako Republikak erraten zuen le fanatisme par le basque. Zibilizazioa da frantsesez eta fanatikoak euskaraz ari. Eta hemen, fueros y petróleo, petróleo zer izen baitzen gari batean bomba eta historio. Terroristen hori, ja bat zegoen, orduan. Eta hemen, hau oso interesgarria da, ikusten duzu, hemen mapa bat, mapa de las provincias del norte, el teatro de la guerra, lehen ikusi duguna, eta hemen, zerra formatua baioneta batekin bota errepublika botatzen den arbola, gero adarrak eta ongi mozteko, bat izuen orden hau? Hau da, kontxa generala. Kontxa generalak, Ebro pasatu 45.000 espainol soldaduekin, eta Lodosan bota zuen bando famatua. Navarra quiere la guerra y Navarra la tendrá. La guerra de verdad, la que obliga a los habitantes de pueblos como Lodosa a vivir en paz con España o a refugiarse en las montañas. La guerra será muy corta, yo os lo aseguro, pero será como debe ser. Tagia eski oso labur izan zen, bereziki beraintzako, zeren batalla batean Esteilerrian hil baitzuten, garbitu zuten, berrizkeren beste 45.000 soldadu Ebroz bestaldera pasatu, eta bat izue hartazan nork duen monumentu bat kontxa generala. Ibanietan barna pasatzen bazareten honi baina garazira, ikusiko zuen, ostia, invasorea, Roldan zen prefekto bat Bretonen kontra, Karlomagnok zuen hau Bretonen kontra burukatzeko. Pasatu ziralik Zaragozan barrena, gero Iruña asunzitu, arpilatu, eta Euskalduno garaitu, gero Ibainetan. Euskalduno geraikiko monumento bat nori eta garaitu duen invasoreari. Hemen ere gauza bera. Ulertzen da posizen amendu historiari egura, eta jakin zazuen, irakurtzen mauzuen Torre Garai, Anton Torre Garai generalak, erraten zuen, kontxa generalak hartzen zuen herri bakotxean Euskal Herrian designatzen zituen neskak soldadu mutxo bakotxarentzako. Egin ziren bortxaketa kolektiboak kontxa generalak errantzuen de bai. Guerra de exterminio. Eta burutu zuen. Kontxa generalak badu kale bat Donostian. Ez da Bilbon, ez da Durangon. Eta bere monumentutxoa Nafarroan. Hola ikusten du. Gero erranen dut, historia ez da importantea. Ez da importantea, batzuentzako oso importantea da. Zarren handiak erraten du, zergatik bestela botereak erabiltzen duen beste indar gure historia ezabatzen, berez, oiz importantea dela, batzuentzako, bai. Guretako, igual dugu horren gainetik egon. Marqués del Duero zen, Kubari eta Kataluniari berragintzien, latifundista hondia, esklabutza defenditzen zuena kolonietan, eta bar, eta. Aurrera. Diriri. Hau Torre Garai bera impatu izuedan aikua, aurrera, zikutu. Euskaldunok segiru dira dukagun gure buruaz. Frantzesek aspaldiak zutela erromatarren garaitu batzuk galdia da gailloa, zera dela, oilarra. Oilar tendenzieroa bere lurraldetasuna ongi markatzen duena burrukalaria arro kalparra. Espainole gerartu zuten zezena, la furia española, Espainiako herrerak erten zuena mundial batzuetan. Hemos visto que la furia española se ha ido al campo. Animaliare bai, gaina testosterona, abarra. A ver, erasokor bat, ez? Katalane, domestikatuago, ja,
Elseni da txakur bati eskatzen atzaion zerbait, euskaldunari bezala isila izatea, langilea, hotzara hasieran baino gero oso adiskidea handia, jardun ona, abere domestikoaren ezaugarria. Bai, ala ez. Claro, nola hartu euskaldunok abere basa libre bat erasotzen ere? Hemen dugu, katalanek hartua zutena, eta gero gondotik. Diseinatzaile batendako, pensa, tintaren aldetik indarrik ere ez du. Ze ezaugarriak dauzka ardian. Ilupa, ergela, destegituten egiten duena, zakurraren beharra edo hartzainaren beharra. Hartzen zarete? Nik oso argi ikusten du. Gero ez da baidako prestatu argumentuak, Hemen, herri honetan batek proposatu zuen basurdea, besteratzu zaldia, besteratzu... Bueno, agertuko zaigu Eskozian bezala, hemen nik uste simbolo oso polita daukagun Euskal Herrian, bai, eguzkidorea, batzuk askabelarra erraten diotena, azken batean ere, irudipena du ere bai, gure betiko simbolo bat, eta gero zen interesgarria da, forua, erraten zuen, euskaldun guztiok gartzela preste egon, herria defenditzeko, inbasioa ezkero, debekatua zegoen gerra ofensiboa. Pentsa ze lege polita nazioartean txertatzeko. Gerra ofensiboa debekatua da, eta legez debekatua zegoen Euskal Herria. Baina Nafarroko foruan, eta gero Bizkaikoa, baina fax bat idaliko diozko gero? Hau, evolutiboki prestatua dagona defensarako, mugitzen ez dena kolonizatzera, defensan hemen dagoena. Bueno, izan daiteke, gero ikusiko dugu ere horren inguruan zerbaizika. Horrela, bai, hau interesgarria, besteria gabe bateko historian gorde zaizkigut edo desitxuratu dizkiguten gautzen artean, hau da, lehenbiziko karlistaldean euskaldunek atera zuten bandera. Orduan, hau, hil arte burruka, eta nik ikusten duzu ze gutxe evoluzionata dagoen hau eta pasada, oso polita da. Hau batzuk erratute argola dela batzarretarako, beste batzuk erratute gehiago gal burua, gari burua dena, komunalak eta hola. Eta gero, ezpata defensarako. Heraldikaz dakitenek, izan nire kasua, erratute, armarri datean eratzen baldin bada ezpata hola, erasorako dela. Hola, defensarako. Bueno, bandera, ez dakit nik emanen nioke zera gehiago, ausko gehiago. Hemen, duela gutxi ibili naiz beste historia bat zuendako, San Vicente Sonsierra. Zatzen zuen, bandizan nombren, Bestela, simple eginen dizuet, Araban, ondatez egiten dut horrela, Ebro, mendipasatzen dela, Ebro izan da frontera, espaldiko frontera bat, eta hau da, ja, Maborgarren mendean, Kastillak okupatu zuen parte bat. Eta zen, Sonsierra, beti La Guardia, Asteri, Guztia, defensarako oso antolatua zegoen eskualdea, eta Kastillak lortu zuen hori kentzea. Eta hemen gaztelu badago, zoragarria, oso ardo gona egiten dute, jende kuriosoa, eta hau da, bertako armarria. Eta hango esplikatu zeatenak dire, Nafarroako armak, Kastillak, Nafarroa defenditzen ari, defensa, Zubia eta Ebro. Eta galdetu bertako egin, zuen zertzaretoriko gunean. Bueno, Riojanoak zera, behin-behinean, una fartarra. Bueno, hori besteari kuriositatea eta berriz ere agertzen da ezpata defensa. Alardea, beste arrazoi batzuen batik, famatua den alarde hori, azken batean horren jatorria zein da. Urtean behin, deitzen zela, eta denak agertu bat ziren plazan, eta bakotxak erakutsi bere arma estaduan zela inbasioa erarizkero herria defenditzeko. Hori da, alardearen hasiera. Gero, kontatu nahi dizkigutenak. Bueno, eta orain, ikusiko ditugu bi bideotxu
txiki labur, segitzeko argumentarioarekin, eta... Horan. Años del famoso Mambí creado por Juan Padrón, los estudios de animación ICAI estrenarán más de 20 cortos y 2 videojuegos. Tráiganme clavo, puntilla, respetida porque cocina. El corto Elpidio Valdés ordena misión especial, 3 capítulos de cuento. Erki, beraz, Elpidio Valdés, momentuz hola utziko du olako argiztapena, eta hola baten batek erreprotxatzen siesta txiki bat egiteko. Elpidio Valdés, dola berrogeita ez emat urtea idena hor, eta hori da Kubako kulturan etxe guztietan txikitatik ikusten den norbait, heroi nazionala Mambisa, duten espainolen kontra burrukan entzuten eta garaitu zuten horiek, eta hola kontatzen da beren historia. Horiek boteretik ari dira, lortu zuten independentzia, eta ari kontatzen beren iragan kolonialura. Ohartzen bazait eta gara ez errepikatuko diago berriz, marrazkilari aldua naizen aldetik, ohartu pixkat karakterizazioa, bai kubanoena, bai espainolena, eta mintzatzeko moldeaz, hitz egiteko maneraz. Ados, eta berriz ere, bai gaurez? En agosto de los 45 CAI Tráiganme clavo, puntilla, respetida porque cocina. Karakterizazioa zen daula, usten da diferentzia bien artean, kubano nolakoa dira. Beltzagoak, beltzarnagoak, sudur txikiagoa ere bai, eta espainola berriz zuriagoak, sudurrondiagoak, eta hitz egiteko moduaz, batzu kubano, eta beste batzuk edo castellano-castillakoa, edo katalana ere bai. Pum, oso argi ditzen da, diferentzia. Beste bideotxu lagun bat, bigarren siesta txikia zen, oso lagun bat. Jose Miguel Iztueta Kortajarena, hemen bizian da. Ez, bai, baino ez dau. Ez dau etxen ez, Jose Miguel lanera juna da. Ba, esai oso agindutako betetzen ez badu, gorriak ikusi beharko dituela. Gorriak? Non gorriak? Non ikusi gorriak? Esan nahi nuen, zera, kontu zibiltzeko esan behar diola boron horrek semeari. A mí me gustaría que nos explicara un poco mejor si a lo largo de la serie de la que disfrutamos los domingos, en alguno de los momentos de esa vida o de esa obra se han vertido algún tipo, digamos, de programas humorísticos que puedan de alguna manera considerarse como provocativos, es decir, con los símbolos de la nación española, el ejército, etc. Hau da, interpretazio parlamentarioa 1988an, Mosquera izeneko Lugoko mediku batek, Uniedala Besakoak, karrarazi zuela ETB-ko zuzendaria esplikazioak eta eskatzeko honetaz.
Urquijo deitzen du, egun hortan. Por lo tanto, creemos que se deben cuidar esos aspectos que no hay necesidad para hacer un programa en euskera de zaherir o ridiculizar o de provocar los sentimientos de otra comunidad. Y por lo tanto, lo que esperamos es que se tome buena nota de la crítica que hoy se ha hecho aquí y en el futuro se tenga un poco más de cuidado en cuanto a la confección de esos capítulos, que efectivamente deben servir para promocionar la cultura y la lengua vascas, pero no para criticar o para ridiculizar entre las culturas que hay en este país, que es la cultura en castellano, y otra serie de instituciones que hay en este país, como pueden ser las fuerzas de seguridad, otra bandera que también pertenece a esta comunidad, aunque no sea la ikurriña. Ikusten da diferentzia dagoen Kuban edo hemen? Ernei dut, objetiboki, gaina ikusi duzue, karakterizazio fisikoa ere bai, hemen bada bentasun txiki bat, Guardia Zibile bautela pixkagur bat xapalagoa, euskalduna gozeixago, konbentzio kultural baten arabera, hori izaten da manera bat karikaturizatzeko bat eta bestea, baina Guardia Zibilean euskarazari frankismo betean eta ulertzen da, ez dira usartu ez da espainolez mitzaraztera, eta ere gutxiago akzentu markatu bat. Ez, Kuban egiten dute problemari gabe. Kuban egiten da. Hemen ezitu egin. Hemen zer gertatzen da. Ematen egin naizen hau, segurazki eta zaile naizela, eta hartzen duen ere gain, doktrinamendu izaten da. Boteretik egiten denean da, pues bueno, normala, ozonoa bezala, pikuaren izerdia bezala, normaltasuna, zientzia, hezkuntza, baina boteretik mintzatzea eta botererik gabe eta mintzatzen saiatzea, horregatik gertatu dut euskal kurrikuluma imposiblea dela behiko gunean garatzea. Imposiblea. Herri ukatua, herri zatikatua, herri zanpatua garen, no? Ezin izanen dugu kontatu historia, kontatzuten bezala kubanoek edo flandriarrek. Ulertzen da? Pero eztabaidarako bazta ematen nahi nintzen. Bueno, orduan, zer gertatzen da, azken batean, doktrinatzea, inposaketa, batean antxorizeko eskolan estatuko dela bet, euskaraz hartzen adutenez asignatura gisa gela batean, imposizion! Ja, bale. Supremazismoa, bainateko guztiak, ez? Nafarroko presidentak errana du. Intentar imponer el euskera en Buñuel es no conocer Navarra. Ja, eta luzaiden espainola inposatzea, edo sakanan, edo baztanen, hori zer da. Alderantzizkoa ez da sekulan ematen. Agintzen duenak agintzen du. Agintzen ez duenak, egiten du, bueno, egiten alduena, baina ezin da. Bueno, itzuliko gara gure hasierako galderetara. Nola galtzen dugu? Vale, bueno, laster. Hemen, arrazoia atzeko horrek, 1620. Zer gertatzen da, bueno, kontatu ez diguten beste historio horretan, eta gu oraindik ez gara ere oso gai izan kontatzeko gure burua, labur eran dizuet, aurten betetzen dira ez zuzen ere, 200 euskaldun hori independentzia kendu ziotenez eroztik. Eta zer ikusirik badauka honekin. Zer gertatzen da? Bueno, badakigu gutxo gara historieta, 1900etan eta konkistatu izan zen partea, gero hemendik abiatu zen 16. mendeko inbazioa. Eta momentu batez, ohartu zen Espainiako imperioa oso indefendiblea zela Baxe Nafarroa, orainko Baxe Nafarroa, bari hartan Nafarroako parte bat zen. Zen, negua, elurra, horma, leia, historio, ezin artilleria pasatu, eta horan beti hemen ziren euskaldunak, eta gaskonak eta beharnesak eta rekuperatzeko berriz ere independentzia. Eta horan, 1527an, azken aldiz, Armadako Espainiak pasatu zituen mendiak, gortuak, eta utzi zuen Nafarroako parte hori bere gain, libre. Eta hor, mende batez, oraindik, eta hori da
oso gauza esanguratsua, mende batez, independentea txiki du. Independentea txiki du, eta gainera ez nola nahiko independentzia. Ez eta herria oso txiki agotua izan, Kirman igual kontente gonetzen, baina lehenbiziko momentutik instituzio nazionalak kokatu ziren Don Apaleu. Ez dori bane garazin, sobera horbil baitzen hemendik, baina Don Apaleu. Eta hor, berriz ere, eman ziren instituzio nazional guztiak. Errege konseilari izateko, parlamentari izateko, bete behar ezinbestekoa zen euskalduna izatea. Hoi paper zartan agertzen da. Que sea basco, que sea navarro, de lengua y de nación. Lehenbiziko liburuak euskaraz, ez da kasualki Nafarroa librean sortu ziren, badakizue, eta gaina oso liburu importante izan zena, Biblia itzulia izan zela euskarara, Nafarroako estatu gorenek eskaturik. Eta lehenbiziko aldiz, Luterok Alemanian 30 urte lehenago egin zuen bezala, finkatzen saiatu ziren hizkuntza nazional bat. Lehenbiziko batuaren saio serioa orduan izan zen. Hagi zergatik? Bueno, arrazoi askotan eragatik, ez dakik gauza hundirik honetaz, eta zer gertatu zen hemen? Bueno, labur erran dizuet, karambola dinastiko batzuen bidez, Frantziako erregea bilakatu zen Nafarroako ere. Bi erresumak ziren, bi soberania, eta errege berak, eta erregina berak. Baina, Frantzia ez zegoen oso konbentzitu horrekin, eta Frantziako konseiluak eskatu zuen Nafarroa Frantziari lotzea. Eta Nafarroatik, eta hori da oso gauza baita ere ez ezaguna guretzat, Nafarroako parlamentuko presidenteak egin zuen liburu bat Don Apaleu, errateko hori ez da legala, hori ez da, ez eskapatzen. Guk atera dugu komiki bat, urtea bizkan markatzeko, eta komikiaren erdiko partean, kontatu dugu pentsatzen herri bateko instituzio nazionaleko agintari gorenak, eta da liburu bat, libre bagina gure konstituzioan txertatu egonen zen orduko diskurso hura. Herri duin hau, naiz eta txikiagotu izan eta hola, irauten du tinko, eta ez zerraten du, bere hitz guztiekin, hilarria ez da eguzki izaten ahal, eguzki ez da hilarri izaten ahal, Nafarroa ezin da frantsesa izan, zeren Frantzia ez da Nafarroa. Eta segitzen du, defenditzen, Nafarroan independentzia. Hori 1917an gure presidentea, gure parlamentuko presidenteak erran. Bueno, zer gertatu zen, argumento guztiak emanik ere, 1920an, Frantzia egin zuen dakiena, bere armada handiena ekarri, okupatu herria eta inposatu ediktu bat. Erranez, betirako Nafarroa eta Frantzia lotuak egonen ziren. Eta ediktu hortan ez du hori bakarrik erratean, bukatzen du erranez, hemendik goiti Nafarroako parlamentuko ordenantza, agiri eta prozedura oro izan daitezela frantses lenguaiaz emanik. Inposatzen ja ez bakarrik dependentzia, baina bai lotura Frantziari. Zer gertatzen eta zer da guretako ere oso importantea? Bueno, ordutik eta Frantziako iraultza arte, Nafarroko parlamentuak ez zuela ediktura sekulan erregistratu. Eta deklaratu zuen urtez urte baliogabea eta efektori gabea. Erraten baitzuten, hori Frantziako parlamentuak onartu baldin badu, Nafarroko estatu nagusiok ez dugu onartu. Eta ez dugu erregistratu ere egiten. Erresistentzia bat izan da, ez erresistentzia mendietan, lauartzain, ez, izan da erresistentzia bat, gure erakunde legitimoetatik errateko hori ez dela egin garri. Eta hori iritsi garaia zera, Frantziako irautzara, konbokatu dituzte Estatu Asamblea Nazionala Parisen, eta irakurri, dizuet oso laburra da, Nafarroako Estatu nagusiek aurreko urtean, hemen izan zen azkena, aurreko urtean zer erraten zuten. Jenden zuzenbidearen arabera, ez daiteke edo zein herri lot subirania arroz bati bi nazio hauen adostasunik gabe. Honen bestez, Luis Amairugarrena
agindu zuen bateratze hura nuloa da. Nafarroako estatu nagusiek ez baitute onetsi. 1979 urte beranduago seitzen zuten errefusatzen Frantziatik etorritako legea. Ez zera hemengo bide legaletik pasatu. Frantziako asamblean gure agerpenak berak konprometituko zituzken Nafarroaren independentzia, konstituzioa eta zuzenbidea. Horretaz, dugu deialdi hori araugabeen jo legez kanpoko eta antikonstituzional zan. Pentsatzen zuen, erresistentzia horren berrik ez daukagu. Duten zaigu, lehen abartu zela ba, eske hola da. Hola da, gure lehen goi bazekiten. Eta behintzat oso posizionamendu argia zeutan. Bueno, orduan, lehenbiziko gauza ikusi dugu, 1620 independentzia galdu, eta 1780an legez kanpo hau ere bai, Frantziak baitu zuen Nafarroako estatua, tandigoitia erresuma absoluto bat bazen, errege absoluto jazen, errepublika absolutua. Eta bana ezina, eta kenduko dizkio Nafarroari eta Euskal Herriari. Hola. Gero, bigarren galdera. San Ferminak, horrek badu bere sustantzia txipia, eta kontua da, 1927, horretzen zarete espainola, pasatu zira azken aldizemendik, pasatu dira zuzen ere San Fermin egunean, jarri batean, urriaren 10ean. Ospatzen zen. Zergatik? Betitik, aspaldiko denboretatik egiten zirelako, Carlos Bigarrenak eman zuen gainera gero frankize bat, edo Carlos Bigarrenak beti mantendu zen. Zer gertatzen da? Bueno, etorri zen gero invasioa, okupazio militarra taula, eta hor segituko dute mendetan. Espainiako, bueno, errege katoliko, erregine katoliko lortu dute Erromatik privilegio bat Espainiak hautatuko zituela handi gora kargo eklesiastiko zen Nafarroan. Ella ez da aita santua, dire Espainiako erregine. Horran geroztik, menderen mendetan, Iruñeko apezpikoak izan dire beti Espainiako handikiak, noblezia handiko jendea, eta espioiak eta zu gehienetan. Bueno, itxi gara ona, non ezarri dira Trentoko konstituzioa. Batzue kontrarreforma, Joan Hirugarrena, kalbinismo, deabro bat ala, horran egin dira Trentoko kontzilioa, eta horran apezpiku batek, Rojas Sandovalek, inposatu ditu konstituzioak sinodo batean, Iruñan. Izan du oposizioa, azkenean inposatu ditu, eta 22. konstituzioan erraten du. Hemendik aurrera, San Ferminak ez dira urrian ospatuko. Ja, lehenengo historia zen. Hemendik aurrera ospatuko dira uztailaren 7 batez, 7an. Zeren, uztailaren 7 batez, Burgosko gorte, Nafartarren presentzari gabe, deliberatu baizuten Nafarroa lotuko zutela Kastillari, errege katoliko hartzen du bezala, para nuestra hija Juana y sus descendientes para siempre jamás. Orduan, gara historia importantea dela, batzuentzako bai, hemen San Fermina, gure esklauen festa, zeitzen dugu ospatzen, oroitarazteko nola Nafarroa izan zen lotua Kastillari urare legezkanpo, ez baitzen Nafarroko gorten planteri partartzea, eta horko gorte delikatu zuten. Eta geroztik, ailetxun txikitxun, ailetxun laire. Horren, historia bai dela importantea, batzuk ohartzen dira. Beste batzuk igual ezkara ohartzen dira, batzuk. Eta ja, bukatzeko, eta nire guztu galderetarako tarte batutan dezagun, azken erregina, segitzen baldin badugu, hau izan zela, invasio militarra eta legitimitadari gabe, ez Garrena bestea, baina erreginen ondokoak, azkenean bilakatuko dira Frantziakoak, beraz, Nafarroako azken erregina, esan zen, Maria Antonia. Onartzen baldin badugu, dinastia legitimoa errantezak. Zen, garren galdea. Orduan, azken ohar bat egin dizuet, eta ja gero favorez zuen parte hartzea. Erran dut, Nafarroako parlamentuko presidentea, nor izan zen, Lostau izeneko legelari bat, beharnesa zen sortzez, baina estatu nagusi nazionalizatu zuten Nafarroak, Nafarroko ziren instituzioak onartzeko edo ez kanpotik heldu zena, eta askotan
nola garen, bueno, akonplejatuak, Franz Fanonek estudiatu gaitu oso ongi, bueno, pues nola kontatzen ditugun gauzak eta historia, beti aipatzen da, ez, amaseian, zazpigarren, 18. mendeko idazleak, euskal idazleak, reivindicatzen zutena, Nafarroaren independentzia eta ez legitimotasuna Kastillarena eta Espainiarena txikitzeko, eske ziren oso pro-frantzesa. Horien artek idatzi zuen, latinez eta frantzesez, obra bat, Declaración Histórica de la Injusta Ocupación y Retención de Navarra por los Españoles. Izguztiekin. Legelari batzen, eta munduari nahizen erakutsi, zuzenbidearen kontra, zegoela Nafarroa mendean. Gau, eske interesak zituen Parisen, hau oso pro-frantzesa zen. Bueno, Olagarai, Bizkai, horiek idatzi zuten izguztiek. Oso, lostau, hau, batetik idatzi dio Frantziari errateko, hemen Nafarroan sartu, baitu beste liburu batzu, denuntziatzeko, salatzeko espainolen okupazioa. Eta bez batean, animatzen du Nafarroako errege, erraten dio, Espainiar tiranoak gure erresuma usurpatua dauka. Eta horrengatik salatzen dugu gure lurralde okupatuen bahiketa zitala. Lurralde okupatuen bahiketa zitala. 1908ko mintzoa. Zenbatzutan ipatzetu gauzak eta anakronia! Anakronia? Egmont heroi nazionala eta patriotatzat daukatean. Hemen segi erratera, garai hartako norbait patriota zela, anakronismo zen, garai hartan zen! Bueno, da, el Pidio Valdez edo Lazkao txiki. Mendean egon eta ze diskurso ateratzen zaigun, ateratzen aldugun, edo, bueno, tarduan animatzen zuen Henri Hirugarrena, garaitu behingoan arrotz hori zerorren Nafarroan. Norbait da, bai Frantziaren aurrean, bai Espainiaren aurrean, Nafarroan independentzia aldarrikatzen zuen bat. Nork ezagutzen du lostau? Inork ez, bat zaigu Goethe bat, edo Beethoven bat, edo libertateare bai gurea, kontatzen hasteko jauzka gure historia komplejo gara. Azken nogar bat, ikusten zaitu zeia oso apal, glukosa eta adibidez bat Gasteizko monumentu a la independencia de España. Gasteizko batalla eman zen, gauza jakina da, estadoak eraikitzen denean, estadoa beretzen bere boterea, bezala, normaltzeko zera bat, ez daukaguna. Eta horren kontatu digutena. Gauza jakina da, soziologikoki espainol gehienak zeudela frantsesen alde gareatan. Azteko inkisizioak kendu, Elizaren botere hori guztiak kendu, aire pixka da sartu eta hola. Gero, inglesa sartu zela, portugesak ezakitzen, baina Gasteizko batalla mantzen, eta monumentu eraikitzen 100 urtera. Mende horretan eraikitzen da iruditeri nazional. Kontatzen da, nola abatxoak konta genituen, Agustina de Aragon kalean, eta espainol guztiak kontra, traidori. Ez, la resistance, Frantzian bezala, lau terrorista ziren, lau edo bost. Horreika, sartzen amerikanoak, inglesak, naziak joan ziren, eta eraiki behar dute Frantzia guztia zeratzeko argumento bat. Eta ikusiko duzu peliak, resistentziak, heroiak nola diren invasoren kontra, gezurra da. Historikoki eta soziologikoki gezurra da. Baina, eraikitzen da hori iruditeri nazionala. Guk momentuz egiteko dautagu. Hau da, Lostauren liburuan, agertzen den armarea, eta hori ikusten zuen, Virtus Armata. Hori da, San Guillenen bersu baten zatia, eta da, bertute armatua. Bertute armatua babesten du gure burua. Hori da, hori ere, polita, izpide izateko. Hora, berdin hau zuen galdera, kontrako iritziri, edo aldeko, bota, zuen alde. Dena hori, hau dena esatuko da ikaineko azterketa, Ahozkoa. El Pidio Valdez. Bueno, bestelanik animatuko edo desanimatuko zaituzten. Begira, hau da, Donejakue bidea, Camino de Santiago,
Oain otzen James Xemen de Composten. Hau da, zuen gobernu txon, eusko jorlatxirlak atera duen zuen fuzion sakeletik, milaka panfleto. Bueno, oso ongi, kontatzeko pixka nola pasatzen den hemendik, bueno, hemendik erabaita 3 probintzietatik izan dena, hemen Tipex daura, eta orduan, lehenbiziko bidea ematen du, hemen ez da General Concharen garaian bezala Ebro pasatzen zutela soldaduek aurrera atzera. Iparreko bidearen hasiera simbolismoz zamatua dago. Bidasoa ibaia, Loitxoa, muga natural honek bereizten ditu Frantzia eta Espainia. Muga natural honek bereizten ditu zeari gara gu hemen euskaldunok. Eske ja, plaken tektonikaz gara geroztik apazekiten. Bidasoak bereizten dituela manera natural batez, muga naturala da. Guari gara ateratzen? Ulertzen da? Ez da iztuztet oso basaldatu ikusten. Nia saldatu iten. Hortarako behar dugu autonomia bat, kontatzeko muga naturala badagoela hor. Muga naturala. Esa aro geologiko batean zer den. Bizi puta guztitik, nola gaiterrateko. Frantzia eta Espainia hor direla eta gu azterrotea. Bueno, hori bakizue, Argelian debizatu dolenago, frantzes intelektuala hundiek erretan zutela, Mediterraneoa da barne itxaso bat. Zen Frantzia bi aldetan dago. Hori ari gara erraten gu, Hori ari gara erraten. Menderakuntza zera batean, bueno, ez gauzio galdetzen, ni mintzatzera karri dut, baina ebaki bat hartu dut, Hau, teatro dela ber, oso mapa polita da, ebali mozuen Josuri egorriko dio resoluzioa mundian, merexi du, 1825-an, agosti xao, Nafarroan barne etorrizen urtekoa, agertzen da Bizkaia da Gipuzkoa eta Nafarroa handiagoa, orduan baitzen Erresuma, eta besteak probintziak. Frantzia ematen du, baina Euskal Herri osoa hartzen du Santa Grazian. Hau da, Bonaparteren mapa, baina 40 urte lehenagokoa hola zertan. Bizko aldean ikusten hartzen dela Euskal Herria oso mapa batean. Hiriburua, Iruña, nondik izten den, zitadela non dagoen, defensa eta hola. Horren da, teatro de la guerra. Hoxe, hauek bazekiten, badakite oraindik, guk baute dakigu. Eta gero gure eskutan antolatzen dugu izakate bat, hemen. Eta bere eroskira sartzen naiz, eta ikustut ikurriña bat. Euskal Herriko protokoloa. Araia eta, Belaskoaingo ura, Euskal Herriko ura, Nafarroa baita, Rioja eta Aragonekin batera, ikurriñatik kanpo. Euri azite hori, urte sartzen da. Eta gure agabak ikastolan, Lartzabalen, Oztibarren, Baxenafarroan, dakarri daten mapa bat baita, non garaten gu. Hiru probintzetako, hemengo hiru probintzetako mapa bat. Franco non izan zen bezala, esplikate bat izan diet, zekiten, handia bazeken, Euskal Herria, nun den. Manuel Fraga, oso gaizki zahartzen ari naiz, Fragaren aitu bat ematen bat dut. Fragak errantzien ba, Nafarroako diputatuei, Franco hiltzeko tantzela, lehenbiziko mugimenduak eta hola, errantzien, zuek kontuz zer egiten duzuen. Badakizue, 4 gerra galdu dituzu Espainiaren kontra. Osto, dela alta politika eta gauzak erratea behar den bezan. Ez gu bizi garela Disneylandian, ez espainoli badakide 4 gerra galdu. Gula horrematik gaude eta gauzkaten bezala. Horrenik ezin dugu azkao txiki kontatu nahi dugu bezala. Gu hartzen ote gara. Aldera, edo kontrako zerbait, bat imozue. Bai.
erabiltzean Euskal Herri diferente. Bueno, Nafarroa Euskal Herriaren sinonimo erabiltzen duzu, baina politikoki independentzia galera horiek eta ez dira berdinak Euskal Herriarentzat. Hori da Nafarroa. Hemen, eta eskerrak hemen fondotu mapaudua, hemen erran bezala, estatua, Euskaldunok sekulan, gerra honetan, liburu bat agertu zen, eta bidaliko dizuet ere bai, josuren bidez, liburu bat agertu zen nazioartean. Eta liburu hortaz hartzen zuten, ez, karlistak ez dira ari baten alde erreginak kontra ez zenek, herri bat dago, bere eskuide nazionalen alde urru kanari dena. Baina horten zuten, zerratik ez egin, Belgika egin dugun bezala, egin estatu bat, beste bi estaturen artean, Frantzia eta Holandaen artean, egin ezagun Belgikak zareko erresuma superartifizial bat. Garten zuen, hau entzen nahi artifizial izan. Hau izan entzen, Nafarroako erresuma, zeinaren parte sentitu izan baitira historioa Euskaldun guztiok. Horako zerbait aipatzen du, baizkitzulia. Euskaldunok noizbait eman baldin badu gure buruari soberania nazionala eta internazionala izan da Nafarroaren bidez. Gero, bizarri... Baina hondik esatea, zortzi mendez, ibidez oin dara utxinik ETV-ko programa batean, zuten hon bezala, Euskal Estatuak duela zortzi mendez. Euskal Estatuak zortzi mendez, esan dezagun Nafarroako resuma. Euskal Estatuak ez du iraun zortzi mendez, Euskal Herrian lurralde osotaz hartze baldin badu. Nei interesatzen zait Euskal Herri osoa. Eta hori ez da koinzidentzia historian Nafarroako erresumarekin. Orduan, zehazte ezagun hizkuntza baita, zertaz ari garen, erresumaz ari garen, edo nazio ja eraikitako nazio batez, Espainia 19. mendean eraiki zen, hortan erabat ados nago, aurrez ez dago Espainiari. Euskal Herriaz ez dezagun egin trampa, Euskal Estatuaz da hitz egiten denean, espainolek egiten duten bezala trampa, Espainia in memoria. Ni aldiz, naiz egin dezagun trampa. Denek egiten dute, zer bat egu ez? Hori da. Baina jakin dezagun trampetan ari zarela. Perfectamente. Jakinaren gainean. Kontatzen dugunean, la independencia de España hor, edo bestea, nik uste, bera, gauza bat, lagu, joan den egunean, Agustin Xaurek inguruan, Agustin Xaurek inguruan ari nintzela, eta horren galdera, intelektual, batzuen partetik, ja, Agustin Xaurek zure zeita, zen tipo bat ez dakiz zer, eta nik erten bide, hain autoestimoa, janda, gaude euskaldunok, ez diogura gure buruari permititzen ez da heroi nazionalik ere. Zen, batek aipatuko du, heroi nazionala, Arana, razista fuera. Heroi nazionala, Janeru, Arana, monarka, Zumalakare, militarra, etxena veganoa, Flanderre badakite, egun aristokrata zikin kolaborazionista bat irantzera, bera jokatutzen rol bat, eta da heroi nazionala. Deno baitu gure, nola hartzen dute hor, itzalik ez duenik ez da, deno. Baina, ze heroi nazional daukagu euskaldun. Pentsatuta eta niri erran favorez, zen aterako diogu, ez permititzeko gure buruari mundu guztiari bere guri permititzen diona. Espainola gutela bere mitologia nazionala, normal, guk ere behar dugu. Trampa guztia, munduko trampa guztia. Belgika ipatu dut lehen, ikusi Belgikako prozesua nola izan zen, eta bandera ze berandu hartu zuten, eta berriz ikusi kuadro romantikoak, izan dute mende terdi, eraikitzeko guk eta gure buruari permititzen ez dioguna, ez bakarrik kanpotik. Nik uste hor autoestimotik asko dago. Itzultzeko ire galderara gutxio gora bera edo ez, dira, ti, edo ti. Santutegia, habere proba, gaizki zahartzen ari naizela, santorala. Zeintzuk dire, Euskal Herriko santua. Ja. Arabakoa? San Prudentzio, apokrifa. Herri aroan, asmatua, beti irakusten duzunean, segun cuenta la tradición berri, ipuin txinatarra. Pero, erran gerrean hori, Santiago
Santiago, según cuenta la tradición, Compostela baldin bada, Palestina hor da. Eta según cuenta la tradición, apostol bat Jesukristorena, Herodesek burua egin eta harrizko txalupa batera batean, etorri zen Mediterranean barrena, Atlantikora egin zituen mirakulu pila bat bidaian, bere eskeletoak salbatu zituela, itotzen ez ziren batzuk eta hola, agertu zen hor, harik eta 8. mendean, anakoreta batek ikusi zituen eta entzun zituen argi batzuk, basotu. Eta zuen, hau fijo, Santiago Apostol. Bueno, nik dakidala Espainiako festa nazionala da. Eta pentsa zen, Las Vegas hortan zebat milioi eta milioi jende eta biru pasatzen den egunero. Beira, ipuin txinatar espainol bat. Baina, funtzionatzen du, ostia funtzionatzen dela. Nik ere nahi ditut olakoak, berotzen da. Bueno, orduan, apokrifo. Tradición, buena. Bizkaikoa. Valentin Berriotxoa. Irakurri dituzu amari igorri zizkion eskutitzak misioetatik? Ni alua naiz eta irakurtzen dut dagoena eta ez dagoena ere batzutan. Ama, cuando madre morir, ir al cielo, no poder hablar a la hijo, porque madre no sabe heredera. Y madre ser vieja y doler cabeza, pero aprender por soldado ser necesario. Si no, el madre no podrá hablar a la hijo en cielo. No preocupar, yo vivo como el reina, su hijo amado, Valentin Berriotxoa. Autogorrokoa ez, lehiago. Bizi guztia eman zuen toksina, autogorrotoa zer autogorrotoaren goi gragoa. Valentin txuren eskutizak amari. Bueno, hemen ez dugu aipatuko bat ezagutzen dugu. San Ignacio asmatu da izan zuela orden militar bat, nola ibili baitzen Espainiako imperioen alde, beste euskaldunen kontra, eta zauritu baitzuten eta sekulan etzen iritsiko gehiago eskalafoi militarran, asmatu zuen orden politiko-religioso militar bat, eta hartu zuen general kargoa bizi guztirako, vitalizio. Ona, jokaldi borobila, hori osona. Eta beti egin zuen biztandena Imperio Katoliko Universalaen alde, zeinak asalti baitzen Carlos el Bosgarren. Bueno, horrean kentzak. Gero, hemen, lapurri? Oia, la muga natural pasatu da. Bueno, hor, ikusten baldin baduzue udaletxetik, udaletxe eta zubi artean otagola apestikoitak arrendeoak eskultura oso potentea. Hori da, San León. Bayonako patroina, dizkina San León. Hau ere, tradizioaren ipintxinakarraren arabera, etorri zen baskoia konbertitzera eta baskoiek egin ziotela burua moztu apokrifoa da. Hori Bayerdi Aroan asmatutako zerbait. Hemen, San Michel Jarikoitz, Ostibarreko semea. Jaten bazate, Ibarrera, haren sortetxea beti irekia da, oso polita da, zen ikusten da, ikazaletxe bat, izan ziteken, eta paretetan bere aipuak, bere aipu ez, zeratuak. Aipu horietako bat edo bi dira, nire euskaldun odola nagusitzera utziko banu, galdurik nintzateke. Zer egin zuen bizi guztian, bere euskaldun odolaen kontra burukatu. Aldik eta bilakatu zen frantses iztiramita bere ustezko bat, eta egin zuen beste orden bat, eta blanki da. Eta gero Xuberoan ez dira oso santu zalean, orduan egia ez da Xuberoko Magdalena, ez da egin noten. Eta gero hemen, Javier zer egin zuen egin zuzene data horietan, bere sortetxea birrindu zutelari, bere aita, hori baitzen konseiluko burua, bere anaiak, bere lengusuak, eta hola, hiltzera kondenatu, eta hola, berak zer egin zuen, tinko iraun eta resistentziakin eta imperioari, jantzen antipodetara. Jantzen munduaren antipodetara, bere patologia kutsakorra, kutsatzera angoi, eta bazkare, utzi zituen, milaka kilometro. Hori dire, erran bezala, Espainian, ipuin txinatar espainol baten arabera, Santiago, historia ala baldin bada, ibilizena txankletetan eta Jesucristorekin eta bakea, eta gero alako batean agertzen da Klavijoko bataian,
Santiago Matamoros. Santiago Matamoros, eta Kompostelan dagoen zera hori erretabloa ikusiko duzue ezpata eta moroen buruak airetik. Kaleku guztietan, Elizondon, negozue Logroñokoan ere bai, Santiago Matamoros, eta Santiago Mataindios, Ameriketan. Santu bat, ezpatarekin zezena bezala, testosterona, ezpata, arma, eta hemen, Randark, la Virgen Guerrera, baita ere gerra egintziena zere inglesei, eta inglesa bota zituena Frantziatik, pentsa, ze santuak dauzkaten eta ze santuak eman dizkiguten. Hori, merkealdiak, okerrago, sumizioaren goi gradua. Horregatik, trampatxoak, niri eman boterea, eta kontatuko du, historia kontatzen diguten bezala, gurea ere bai, Nola kontatzen dute? Elkano zer da? 8 ministerio espainolak dire, opera bat egiten ari dira. Zergatik, ustea, Espainiako imperio ez bakarrik, neoliberalismo, rollo, bueno. Eta hor da, eta berriz, Lostau zeituko du berbara zekozik, komikitxar batean, inork ez du ezagutuko. Nahiago trampatxoak egin alizatzen.